Tokiko gobernuak Gernika Lumoko udalak ideia lehiaketa abiarazi du pasealekuko eskola zaharren hegoaldeko eraikina birgaitzeko, kultura kalitateari eta herritarren erabilerari lehentasuna emango dien proiektu arkitektoniko batekin. Pasealekuko eskola publiko zaharren hegoaldeko eraikina udal liburutegi bihurtzea urteak daramatzan proiektua da Gernika Lumoko udalarentzat. Aste honetan, udalak aurrera pauso erabakigarria hartu du. Proiektua idazteko eta zaharberritzeko lanen zuzendaritza esleitzeko ideien lehiaketa deitu baitu. Epaimahaiak parte hartzen duen lehiaketa gisa, izapidetzen den deialdiaren helburua da, kalitatezko emaitza arkitektonikoa bermatzea, higiezinerako aurreikusitako erabilera kulturalarekin bat datorrena. Fase honetan, taldek aurre proiektu mailako proposamenak aurkeztuko dituzte. Epaimahaiak 5 ideia finalista aukeratuko ditu, horien artean proposamen irabazlea aterako da, proiektuaren garapen tekniko osoa eta gauzatzea kontratatzeko oinarria izango dira. Eraikina herriko gune garrantzitsuenetakoa da, bere ondare balioari eutziko dio, baina liburutegi publiko moderno baten funtzioetara eta eskakizunetara egokituko da. Udalak jarduera hau bere kultura politikaren pieza estrategiko gisa defendatzen du, erabilera publikoko eta balio simbolikoko azpiegiturak finkatzera bideratuta. Lehiaketa irekitzeak luze itxarondako prozesu baten hasiera formala markatzen du, bertan diseinu arkitektonikoak hiribilduko etorkizuneko liburutegi espazioa definitzeko funtsezko papera beteko duelarik.